Arturo eta Clementina. Udaberriko egun eder batean, bi dordoka gazte eta ederrek, Arturok eta Clementinak, elkar ezagutu zuten aintzira baten bazterrean. Eta arrats hartan bertan, ezkontzea erabaki zuten. Clementina, dordoka alai eta meslaria, elkarrekin ur bazterrean batera eta bestera zebiltzan bitartean, jateko zerbait arrantzatu bitartean, planak egiten eta ametsetan aritzen zen, eta esaten zuen. Ikusiko duzu, zoriontsuak izango gara, bidaiak egingo ditugu, aintzira berriak eta beste dordoka asko ezagutu, arrain desberdinak harrapatu, ur bazterretan beste landare batzuk eta beste lore batzuk aurkitu, bizitza zoragarria izango da. Atzerrira ere joango gara. Badakizu, nik adibidez Venezia ikusteko gogoa izan dut beti. Arturok irribarre egin eta gogo handirik gabe, baietz esaten zion. Egunak inolako aldaketarik gabe pasatzen ziren aintzira bazterrean, eta Arturok arrantzan bakarrik aritzea erabaki zuen. Clementinak atseden har zezan. Afal orduan itzultzen zen zapaburuekin eta barraskiloekin, eta galdetzen zion Clementinari. Zer modu zaude maitea? Ondo pasatu duzu eguna? Eta Clementinak asperenka. Izugarri aspertu naiz. Eguna bakarrik pasatzen dut zure zain. Aspertu zara? Esan zion Arturok oihuka sumindurik. Aspertu zarela diozu? Bilatu zereginen bat. Zeregin interesgarriz beteta dago mundua. Ergelak baizik ez dira aspertzen. Eta Clementina ergela izateaz lotxatu zen, baina ezin zuen ezer egin ez aspertzeko. Egun batean, Arturo iritsi zenean, Clementinak esan zion. Txirula bat izan nahi nuke, jotzen ikasiko nuke, kanta politak asmatu, eta ongi pasatuko nuke musikarekin. Baina Arturori zentzugabea iruditu zitzaion ideia hura. Zuk txirula jo? Ez zara eta gauza. Ongi ezagutzen zaitut, notak bereizi ere ez dituzu egiten, eta gainera desafinatzen duzu. Gau hartan bertan, Arturo gramofono polit bat zeramala agertu zen, eta ongi lotu zuen Clementinaren etxera, honela esaten zion bitartean. Horrela ez zaizu galduko, batzuetan ez daukizu burua non duzun ere. Clementinak eskerrak eman zizkion, baina lokartu aurretik zera galdetu zion bere buruari. Zergaitik eraman behar dut gramofono astun honen sama txirula harin bat izan beharrean? Hain buru harina al naiz. Eta ez naiz gauza notak ikasteko? Baina gero, lotxatu antzean, etsi zuen. Segurrazki, arrazoi zuen Arturok. Arturo oso buru argia baitzen. Asperen egin eta lo gelditu zen. Zenbait egunez, Clementinak musika entzun zuen gramofonotik, baina gero nekatu egin zen. Hala ere, aparatu polit eta fina zenez, ura garbitzeko eta distira ateratzeko lana hartu zuen, denbora pasa.
Arrats batean, betiko lekuan, ur bazterretik izarrei begira zeuden bitartean, Clementinak esan zion. Batzuetan, Arturo, lore eder horiek eta kolore zoragarri eta bitxi horiek ikusten ditudanean, hunkitu egiten naiz. Ur margoen kutxa bat izan nahi nuke eta loreak kopiatzen saiatu. Arturok irriari eman zion, iji ajaka. Ja. Baina, zer duzu orain? Beste ideia txoro bat? Zer uste duzu? Artista bat zarela? Hori tontakeria. Eta irriz jarraitu zuen. Clementinak bere artean pentsatu zuen. Ara, Tontakeri bat esan dut berriz. hemendik aurrera, tentuz ibiliko naiz. Bestela, Arturo nitaz nekatuko da. Honelako emazte tuntunaz. Eta ahalik eta gutxien hitz egiten saiatu zen. Arturo bere ala ohartu. Eta esan zuen bere artean. Zer emazte aspergarria dudan. Ez du ahoa irekitzen. Eta hitz egiten duenean, babokeriak besterik ez ditu esaten. Arturok, nola nahi ere, erru pizka bat zuela sentitu zuen, eta handik egun gutxira, pakete handi batekin iritsi zen etxera. Begira, nire adiskide margolariarekin egin dut topo, eta margolan bat erosi diot zuretzat. Pozik, ezta? Ez altzitzaizun artea gustatzen. Hemen duzu ba, eta ongi lotu, zuk duzun buru horrekin galduko duzu bestela eta... Clementinak gero eta zama astunagoa zeraman. Horri, egun batean, Muranoko kristalesko lorontzi bat gehitu zitzaion. Ez altzitzaizun Venezia gustatzen. Tira, ongi lotu, erorrez dadin. Aski baldarra izaten zara batzuetan eta... Beste egun batean, Austriako pipa bilduma bat ekarri zion, arasa batean. Beste egun batean, entziklopedia bat, baina Clementinak penaz asperen egin zuen. Ai, irakurtzen baneki behintzat? Eta horrela, nozbait ere, bigarren solairu bat gehitu behar izan zioten Clementinaren etxeari. Dozenaka gauza baitzituen ordurako. Clementinak bi solairuko etxea bizkarrean zeramala, nahiko lan zuen mugitzeko ere. Arturok bazkaria eramaten zion, eta pertsona importantea sentitzen zen horregaitik. Zer egingo zenuke ni gabe, esaten zion. Egia da, erantzun zion Clementinak asperenka. Zer egingo nuke? Pizkanaka, erabat bete zen bi solairuko etxea ere. Baina orain, bazuten konponbidea. Beste 3 solairu eraiki zituzten Clementinaren etxearen gainean. Denbora luzea zen Clementinaren etxea dorre altua bihurtu zela. Eta udaberriko goiz batean, Tita erabaki zuen. Ezin zuen horrela bizitzen jarraitu. Beko solairutik isilka atera, eta paseo bat egitera joan zen. Paseo ederra izan zen, baina laburra. Arturo paskalorduan itzultzekoa zen, eta etxean aurkitu behar zuen, zain, beti bezala. Baina gero, paseoa ohitura bihurtu zitzaion, eta Clementina gero eta zoriontsuago zegoen bere bizimodu berriarekin, gero eta alaiago. Arturok ez zekien ezer, baina bazuen zerbaiten susmoa. Zer dela eta irribarre hori?
ergela ematen duzu, esan zion. Baina Klementinari ordurako ez zitzaion axola zer esaten zion Arturok. Orain, senarra joaten zenean, paseatzera ateratzen zen. Eta Arturok gero eta arraroago aurkitzen zuen Klementina, eta etxea gero eta zikinago. Baina Klementina benetan zoriontsua izaten hasia zen, eta Arturoren kritikek ez zuten gehiago ondoratzen. Eta Arturok egun batean itzuli zenean, hutsik aurkitu zuen etxea. Harri eta zur gelditu zen, eta sumindua, eta handik urten mordora ere lagunei kontatzean gertatutakoa honela esaten zien. Eskertxarrekoa Klementina hura, ez zuen ezer falta. 25 solairuko etxea zuen, eta altxorrez beteta. Dortokek bizitza luzea dute, urte asko. Baliteke Klementina oraindik ere harat onat ibiltzea zoriontsu, txirula jotzen, eta lore eta landareen margolan politak egiten. Inoiz etxerik gabeko dortoka bat ikusten baduzu, hari deitu eta esan, Klementina, Klementina! Erantzuten badizu, ez izan dudarik. Bera da.